Indikatiboko formetan izan ezik, gainerakoetan aditz oina erabiltzen da aditz laguntzailearekin. Aditz oina bera bakarrik gutxitan erabiltzen da. Ikus dezagun. Mugi, azkar bostak dira eta. Itxaron, itxaron apur bat, bukata erbago. Altxa hortik, guztiak dagoen bezala, eta guazen. Nola asma zein den nebaki behar dena? Nola esmaita halako mutil zintzoa? Noiz arte, lepora erru guztiak niri. Nork sinets, horrek esan dakoa. Otsoa non aipa, han gerta. Izan ere, Erromari buruz hitz egitea aski izaten da, aita santu agertzeko. Non fida, angal. Ez du azalpenik behar. Zur ibili. Kandelariotan eguzkia ikus baino, otsoa arditartean hobe. Izan ere, otsailean euririk egiten ezpadu, malo. Pentsa, artzainak nahiago otsoa arditartean, kandelariotan eguzkia ikus baino. Borondateak zentzua gal. Argi dago, ezta? Ez da gin nondik el, ez nola hartraste hau. Beldur, naiz apurtuko dudan? Bai? Nor zara? Jo, Kris, ez dakit begiak itxi eta eros, ala bitan pentsatu eta bertan utz. Prezio zongi dago, baina gia zan behar badizut, ez dut behar. Ba, ez dakit zer esan. Etortzen zarenean hitz egingo dugu. Gero arte. Ni berriz ez diot oraindik daukan zukuaren erdia ere atera ordenagailuari. Badut oraindik zer ikasi. Hobe duzu ezer ez esatea, zer gerta ere. Aurtengo emaitzak oro har oso onak izan dira. Mintza eta mintza ari zen. Hitz berri bat osatzeko bi hitz edo gehiago elkartzen ditugunean lortzen dugu hitz elkarketa. Eta elkarketaren elementuetako bat aditzoina bada, loturik idazten da. Aditzoinari izen bat elkartuz gero, izen bat lortuko dugu. Orain, pantailan aditz baten partizipioa eta bost izen agertuko zaizkizue. Bost izen horietatik bat bakarra da egokia aditzarekin elkarturik izen bat lortzeko. 15 segundo izango dituzue izen egokia atxikitzeko aditzari. Prest, 3, 2, 1, sartu. Jarri da lehen aditza. Izenak berriz hauek, bide, leku, toki, aldi eta lan. Jarleko aparta eman ziguten atzo, eskak? Eskatu da bigarren aditza, eta aldi, gailu, bide, maila eta muga izenak. Bai, eskerrak eskabideak araiz egin genuen. Erakutsi da hirugarren aditza eta molde, gailu, neurri, toki eta alde izenak.
Ez da, nik ere. Eta antzokiko sarreraren ondoan dagoen erakustoki ere, ez da bat ere makala. Aditzoin batekin eta izen batekin, izen berria lortzen den bezala, aditzoin batekin eta izen ondo batekin, izen ondo berria lortzen da. Izen ondo berriak, izen berriak bezala, loturik idazten dira. Pantailan, aditza eta lau izen ondo agertuko zaizkizue. Lauetatik irurekin bakarrik osa daiteke ganorazko izen ondoa. 15 segundo izango dituzue, hiru izen ondoak, ganorazko izen ondoak, ozenki esateko. Hiru, bi, bat, sartu. Normalean ez naiz konforma gaitza, baina azkenerako atzoko obra nahikoa nekagarria izan zen. Jarleko aparta eman ziguten atzo, neskak? Bai, eskerrak eskabideak araiz egin genuen. Nik, egia esateko, enekien ikastetxe horrek halako antzokia zuenik. Ez da, nik ere. Eta antzokiko sarreraren ondoan dagoen erakustokia ere, ez da bat ere makala? Ez da makala ez, inoiz egin izan diraen bertso emanaldiak. Ez da, odek esatzeko moduan hango ikasleak. Zuk, Koldo, han ikasi zenuen, ez da? Bai, bai, bai. Toki aparta. Baina emankizuna, etzen, nire ustez, ulerterraza izan. Normalean naiz konforma gaitza, baina azkenerako atzoko obra nahikoa nekagarria izan zen. Bai, diskurtsoa ematen zuen, eta diskurtsoa eta antzerkia batera ezinak dira. Bakoitzak bere tokia du. Aditzoinari, atzizki bat erantzizkero, hitz berri eratorria lortuko dugu. Makina bat ibiltari ikusi genuen Tolosako menditzulian. Ibiltari ez ezik, argazkilari eta kazetari mordoare ikusi genuen. Aurrik ere etzen falta izan. Eskerra begiraldeak jarri zituztela. Ezin gara kexatu. Antolatzaileak ederto portatu ziren. Ederto baino gehiago, bikain portatu ziren. Alberto, zure ikaskide izan zena ere, antxe zebilen. Bai. Makina bat ikastaro egin genuen elkarrekin gaztetan. Gurekin egin zuen lehen aldapa, gero bere lagunekin joan zen. Idatzi berri duen liburuaren aurkezpenera gonbidatuko gintuela esan zigun. Ea noiz jasotzen dugun gonbidapen formala. Itxaropena ez da inoiz galdu behar. Ez gaitu gonbidatuko. Nik ere horixe bera uste dut. Harrituko nintzateke gonbidatuko bagintu. Eguraldiak etzigun gehiegi lagundu. Aldako ribili zen goiz osoan. Orain goibel, orain garbi. Hori bai, hondakin mordoa bilatu zen bideetan. Bai, etzen ikuskizun polita. Badakizu, hainbeste jende ibiltzen den tokietan beti gertatzen da. Amaiera baina oso polita izan zen. Bai, bai, jai polita antolatu zuten.